Arratsaldeon Ana, arratsaldeon ere pantailaren beste aldean zaudeten guztioi, eta saioa grabatuta ikusten ari bazarete, egunon, eguerdion, arratsaldeon, gabon, eta hortik aurrera ja segioera. Gaurko saioa Garen hori liburuari buruzkoa da, Ana eta bion arteko solasaldi bat izango da, eta aldez aurretik esatea, saioak dirauen bitartean, zuen galderak edo iruzkinak bideratu aldizkigu zuela Garen hori foroa traolaren bidez, eta bukaeran galdera horiek irakurtzeko eta horri buruz solasteko tartea hartuko dugu. Garen hori liburua, hemen eskuartean edaukadan liburu hau, labetik atera berri dagoena, Ana Urkizak idatzia, Ana Urkiza, hemen nirekin dudana, ondarrutarra, bera, gaur egun Eusko Ikaskuntzako presidentea da, beste gauza askoren artean, idazle moduan ezagutzen zaitugulako, baita ere artikulu egile gisa, zure ibilbidea egin duzu giza baliabideen alorrean, eta unibertsitateko irakasle ere izan zara eta bazara, beste gauza askoren artean. Eta berarekin solasean nineu, Estitxu Garai Artetxe, Gordexolakoa, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, komunikazioaren eta publizitatearen alorrean. Eta azken boladan nabil markagintza aztertzen, Euskararen marka aztertzen dabilen ikertalde zoragarri batetan. Eta zuzen ere, horregatik gonbidatu naute gaur Anarekin solastera liburuak, Garen hori liburu honek markagintza duelako abia puntu. Gaur egun oso boladan dagoen terminoa da nazio markarena, herrialde, estatu askok, gehienek esango nuke, lantzen dute euren marka, nazioarteko agertoki horretan posizionatzeko, euren irudia lantzeko, ezberdintzen dituena, nabarmentzeko, eta horretan noski oso garrantzizkoak dira balioak. Eta hortik abiatzen da liburu hau, eta Euskaldunon kasuan zer? Zeintzuk dira gure balioak. Ana, nola bururatu zitzaizun liburu hau idaztea, liburuan balioak agertzeko 16 elkarrizketa baliatzen dituzu, horietako 8 kulturgileekin eta beste 8 komunikazioan adituekin, nondik bururatu zitzaizun liburua idaztea, eta zergatik elkarrizketa horiek, balio horiek nolabait nabarmentzeko. Lehenbizi, arratsaldeon guztioi, eta plazer bat zurekin tarte hau aurrera eramatia. Eta hain zuzen ere, markagintzatik ateratzen da, edo abiatzen da liburua, eta markagintzan saiatuak eta adituak diren pertsonekin egotea plazer bat da. Lehenbiziko galdera xume batetik atera zan liburua, eta zan zeintzu dira euskal balioak. Hori izan zen, lehenbizi, txispa bat bezalaxe agertu zitzaidan edo sortu zitzaidan galdera, eta galdera horren azpian, zeuden hain zuzen ere, oraintxe aipatu dezuna, ez da? Hau da, marka baten atzean edo azpian zer dagoen galdetzen hasten zarenean, 3 galdera etortzen zaizkizu edo etorri zitzaizkidan. Bat, zeintzu dira gure ezaugarriak, besteengandik bereizten gaituztenak, zeintzu dira bereizten gaituzten ezaugarri horiek zeintzu diren esaten dugunak, eta 3 dira besteek zeintzuk direla esaten dute bereizgarri horiek, ez? Badirudi hor ahokorapilo badala, baina erraza da esatea zeintzuk dira, guk zer diogu eta besteek zer diote. Eta gero hori markara eraman da, iruditzen zitzaidan, markak 3 elementu nagusi ditu, ez da? Bat izena, horrez ere hitz egingo dugu pixka bat, gutaz hitz egiterako zer nola deitzen garen edo nola deitzen gaituzten. Bigarrena da pixka bat elementu grafikoa esango genukena, ez? Zertzu kolore, ze letratipo, hau da, ze irudi eren azpian ikusten dugu geure burua, eta 3. lirateke balioak. Eta, aztertzen arituta, iruditzen zitzaidan lehenbiziko puntuaren inguruan dexente lan egin dela, izenaren eta izanaren inguruan,
Bigarrenean ere baita, eta gainera horri behar bada puntu tekniko xeagoa da, baina hor ere lanketa desente eginda dago. Eta hirugarrenean egin den arren, iruditzen zitzaidan oraindik zerbait gehiago sakontzeko eta aztertzeko edo eta hausnartzeko bazegola. Eta zan balioen ingurukoa. Eta nik hor, aldez aurretik eginda dauden lan batzuk ezagututa gero, iruditzen zitzaidan, edo ni neu ez ninduen guztiz betetzen, balioen oinarrian kultura dagoela iruditzen zitzaidalako, eta hori defendatu nahi nuen pixka bat neure lanaren bidez. Eta orduan kulturaren oinarri hori hartzeko, lehenbizi bururatu zitzaizkidan kultura egiten dutenen gana jotzea. Eta gero ondotik batera izan zen, ez bakarrik kultura egiten duten edo sortzaileen gana jotzea, baizik eta beste eremu askotan edo askotarikoan ere komunikatzen dutena, hau da, guk esan ezarren komunikatzen ari gara momentu guztian, ezta? Eta hori kontuten hartuta esan ez, beste hainbat sektore, batez ere sektore ezberdinetan edo lan eremu ezberdinetan aritzen diren adituen gana joko dut, adituak ez behar bada markaz, baina bai beraiek egiten dutena eta hori nola ezagutzera ematen den, zertarako, ze balio daukan, horren inguruan abiatzeko. Eta elementu horiekin, esan nuen, liburuak bizati izango ditu, elkarrizketetatik abiatuko naiz, eta lehenengo partean nahi diet elkarrizketatuei, hau da, sortzaileei beren protagonismoa daukaten eta merezi duten protagonismoa eman, eta bigarrenean saiatuko naiz esandakoen gainean ari bat lotzen. Eta, hortan saiatu naiz uste dut badagola, aria badagola. Bai, badago. Oso gustora irakurtzen da liburua eta gainera alegin hori nabaritzen da, ezta? Unean nola ateratzen dituzun, ezta esandakotik nolabait balioen bide hori marrazten diguten kontuak. Kokatu duzu liburua nazio markagintzan eta badakizu nazio markagintza badela alor kritikatu bat ere, ikuspuntu ezberdinetatik heldu zaioen nazio markari, batzuk ikusten duten nazio marka nolabait bitarteko ekonomiko gisa, erabat ikuspuntu ekonomizista batetatik, eta ikuspuntu neoliberaletik edo hartzen dute marka nazioartean beste herrialdekin lehiatzeko bide bat bezala, ezta? Badago beste ikuspuntu bat, nire Euskal Herritik begiratuta interesgarria iruditzen zaidana, eta da ikuspuntu kulturala. Ikuspuntu kultural horrek ikusten du marka nolabait ospea lantzeko bitarteko kaltebera gisa, eta gainera esaten du izan daitekela aukera herrialde estatu txikientzat, potentzia handien bitarteko ekonomiko militarren gainetik, nolabait prestigio horrek diplomazian jokatzen duelako botere bigun gisa ezagutzen den horretan, ezta? Eta hirugarren ikuspuntua da ikuspuntu kritikoa, Euskal Herrian oso kritikoak izan gara oro har kontu gehienekin, eta niri gertatu zait, ezta? Nire alorrean ere hitz egin izan dudanean termino hauetan, marka terminoetan euskarari buruz edo nazioari buruz, jende asko gotortzen zaizu, ezta? Eta egia da badagoela ikuspuntu kritiko bat, nolabait esaten duena, nazioen identitatea moldatzen baduzu marka terminoetan, gerta litekeela desitxuratzea eta merkatuak eskatzen duen horretara, ezta? Lerratzea. Orduan iruditzen zait importantea dela Euskal Herritik ikuspuntu guztiak aintzat hartzea irakurketa hau egiten dugunean. Bueltatuta balioetara, bada ideia bat errepikatzen dena, behin baino gehiagotan liburuan, eta da nolabait diskrezioarena edo euskaldunok diskretoak ote garen. Orduan, klaro, zer gertatzen da markarekin? Markarekin badago premisa bat, eta da, zuk marka hori landu dezakezu edo ez, baina marka hori existitzen da, marka hori badago. Ze marka hori nolabait da, nazioartera bazoaz, eta ezagutzen baldin bada, ze lehenengo baldintza da ezagutzea, ezagutzen baldin bada herrialdea, egongo da kontakizun txiki bat herrialde horri buruz. Ezta, konexio mapa bat egongo da, eta hori da finean marka. Orduan, marka hori landu dezakezu estrategikoki edo ez, eta hori da markagintza, baina marka hori egon badagoela ezin daukatu. Orduan, nola liburuan behin baino gehiagotan agertzen den, euskaldunok otegaren batetik,
diskretoak, ze diskrezioa bai agertzen da nolabait ezaugarri gisa, eta gero lotuta dagoen beste alor bat, ez dena berdin-berdina, baina lotuta egon daitekeena, komunikatzeko ezintasuna, emozioak adierazteko nolabaiteko muga, eta horrekin batera komunikatzaile txarrak izatea zuzenean ere aipatzen da. Orduan, marka hori egon badago, baina gu une honetan lantzen ari gara ez, egia da euskaldunok komunikatzaile txarrak garela, eta horrekin lotuta. Kostatzen zaigu adieraztea zeintzu diren gure balioak, zen abaritu dut, liburuan bertan, zuzenean galdetzen duzu zenbaitetan, ez da? Ea euskal horrek zerri egiten dion referentzia edo gure balioak zeintzu diren. Eta iruditzen zait horrela elkarrizketatuek batzutan topatzen dituztela bai bidezidorrak zuzenean galderari ez erantzuteko. Ze iruditzen zaizu? Bueno, egia da, pixka bat atzerutze egingo dut eta baliatuko ditut egin dituzun aipamen batzuk, ze egia da, adibidez Xabier Barrutietak arkitektuak esaten dula gure ezaugarrietako bat, izaeran ezaugarrietako bat diskrezioa dela, edo eta zaratarik ezatearetzarena, ez? Hau da, inorren enteratu gabe, egin ditzagun gauzak, ez? Da berak aipatzen du, eraikin bat egiterakoan, eta eraikin horrek ze gorputz, ze izaera, transmititu behar duen galdetzerakoan, jabeak hola egiten dizula, esan gauza horiek ez niri egin, hori, eraikin bat, nik behar dudan, enpresa bat bada, enpresa bat. Eta ze urruti gauden, garen hori azaltzera egiten dugun horretan, ez? Eta orduan, diskrezio eskatzen dela denbora guztian, eta atentziorik ez deitzea. Gero horri lotuta, Xabier Paiak adibidez, aipatzen du, zenbat kostatzen zaigun aldamenekoari esatea, zoriontzea edo gauzak ondo egin dituena esaltea, ez? Eta hori egiten dugula, aldameneko hori hiltzen danean, horrela beste inorrez dugulako molestatzen, ez da? Osa, beti daukaru sentsazioa, inori hankak, behatzak ez gehiegi zanpatzeko beldurra nolabait esateko, eta garena, sentitzen duguna, esateko duguna, ahots gorean esateko indarra nolabait esateko, ez? Eta, azalpen gehiago ere badaude, baina, bi hoiekin geldituko nintzatek, ez? Inigo Uzinek berak esaten duenean, oso komunikatzaile txarrak arela, baina esan ez bezalaxe, baina, kalitatezko produktu bat baldin badaukazu, ez dago premiari komunikatzen ibiltzeko, ez? Lerrotartean esaten du, ez du zuzenean esaten, baina lerrotartean oso ondo irakurtzen da. Orduan, zer gertatzen da gurekin? Egia da, kostatu egiten zaigula, bai sentitzen duguna, bai ikusten duguna, bai nahiko genukeena, eta baita ere, eztabaidara eraman nahiko genukeen hori, esplizituki, mai gainean, jartzea mai gainean dinot, eztabaidarako, ez? Eta kostatzen zaigu behar bada, ez daukagulako elkarrekin batzen gaituzten elementuak errekonozitzeko ahalmenik. Eta hau uste dut ideia hau behin eta berriro aterako zaigula, zeren eta liburuan ez da esplizitatzen ez da ere, baina lerro artean izugarri aldiz dago hori behin eta berri agertzen da. Eta nik hori esango nuke premia ikusten dugu, baina nor jarriko dio katuari kaskabela, ez? Orduan, bai, zailtasuna ditugu zehazteko zeintzu diren gure balioak, zeren eta balioak zer diren badakigu, balio batzuk sentitzen ditugu, somatzen ditugu, bizi ditugu, batzuk gehiago beste batzuk baino, baina bizi ditugu. Eta zenbat kostatzen zaigun zeintzuk diren elkarri esan eta honestea, puntu horretara heltzea, ez? Claro, orain liburuaren hasieran gaude eta gero gehiago komentatuko dugu, baina bai zailtasuna daukagu, esan duguna, sentitzen duguna, pentsatzen duguna, nahi deguna izugarri kostatzen zaigu esatea, ze ona garen edo zertan garen onak ere bai, iruditzen zaigu hori harrokeri izugarria dela, eta bai daukagu kultura pixka bat, ona danak ez daukala saldu beharrik, ona dana bera bakarrik saltzen dena. Eta hori gure industriak asko erakutsi digun edo asko inprimatu digun zerbait da, ez? Zuk egin produktu on bat eta hori merkatuan salduko da. Eta hori daukagu bizitzako alor askotara, gehientsuenetara eraman da. Eta hain zuzen ere doa markagintzaren filosofiaren kontra erabat, ze markagintza da nabarmendu hain zuzen ere eta esaidazu, ez da, etengabe zertan zaren ezberdina, zertan zaren ona.
Markagintzan bada elementu bat zuk aipatu duzuna, eta da zeinuak, logotipoa, identitate bisuala deitzen dena, eta oso garrantzizkoa dena nolabait sintetizatu behar duelako marka kontakizun hori, eta balio horiek bere baitan hartu behar dituelako. Eta hori eramango bagenu liburuen alorrera, liburuan azalak, egiten du lan hori, nolabait da lehenengo amu edo aingura bisuala, eta izenburuarekin batera esaten digu zerbait liburuari buruz. Bada izen bat, nik esango nuke liburuan omnipresentea dena, presentzia izugarria daukana, eta galdetzen duzunean, zein izango litzatekeen nolabait persona edo figura gure balio horiek ordezkatuko lituzkena, etengabe aipatzen dena, eta harritu nau bereziki aipatze horrek, eta da Jorge Oteiza. Eta ikusten dugunez, azalera ere ekarri duzu. Zergatik aipatzen da hainbeste Oteiza? Bueno, Oteiza nik libreki galdetu nien, galdera hori guztiei egindakoa da, eta harriduraz jasotzen du batek, hain aho betez jasotzen den erantzuna, ez da. Nik uste dut inork ez daukagula herri honetan zalantzarik Jorge Oteizak herri honi egin dion ekarpenaz, bai? Eta gainera ekarpena ez bakarrik bere laburrean esan badegu eskulturaren maila horretan edo arkitekturaren mailan, baizik eta baita filosofian, eta baita antropologian, eta baita literaturan, eta fizikan baita ere, hau da, ingurune zabalean, ez? Baina Oteiza, daukan baliotik ez erkendu gabe, zeren eta niri behintzat ez dagokit, ez erkendu gabe, eta oinarrizkoa dala aitortuta, zeren ni neuk behintzat ala dala uste dut, esan genezake gaur, eta beste momentu batean gauden, beste urte batean, eta urtea pasatu direnez, eta beste gizarte batean, nik uste dut momentu honetan dagokigula galdetzea Jorge Oteizaren garaiko gizartea eta oraingoak ze ibilbide egin duen, ze garapen maila izan dugun, pentsatzea baita ere Jorge Oteizaren garaiko Euskal Herria zer zan, zer zegoen momentu hartan, zertzu zailtasun zeuden, zertzuk inspirazio zeuden, arteaz zer ezagutzen zen, arteari zer nolako baliabideak eskaintzen zitzaizkion, zeren eta hor dago baita liburuan presente egin zituzten manifestuak eta barrez, artea zer zan eta euskal artea zer zan ezagutarazteko. Orduan, iruditzen zait, ibilbide izugarria handia egin degula, historian, esango genuke, baina herri bezala eta artea edo kulturaz elikatzen den herri bezala ez degula hainbesteko ibilbiderek egin. Gelditu gara Jorge Oteizaren garaian. Eta ondo, ulertu dugu, onartu dugu, eta hori da gure Aita Pontekoa esango genukena, eta halakoak behar dira, baina behar dira baita ere Aita Ponteko berriak. Hau da, haren isla berri bat zergatik ez daukagu momentu honetan, ez? Zergatik ez daukagu gaur egunean, ez gara ari hitz egiten gaur egunean, beste Jorge Oteiza bati buruz, berdin zaize disiplinatan. Hori da nik uste dut galdera. Eta galdera horri lotuta, esango dizut, Aita Ponteko edo Ama Ponteko, ze atentzio ematen du benetan liburuan, galdetzen duzunean zeintzuk izan daitezkeen, ezta? Nolabait balio horiek ditzaketen personak ez da aipatzen emakume bat bera ere ez, eta ez hori bakarrik. Kulturaren eremuko hamarnaka eta hamarnaka izen agertzen dira, eta okerrez banago emakume bakarra, benetan deigarria da. Gurea gizonentzat eraikitako herria da eta balio horiekin. Bueno, egia da, gizonek ideatutako herria dugula. Ez nuk esango gizonentzako eginda dagoenik, baina bai gizonek eginda dagoela, ez? Orain dela urte batzu jartzeagatik, 25, 50, 65 egun urte, gizonak ziren hitz egiten zutenak, gizonak ziren liburuak idazten zituztenak, gizonak ziren beste edozein arte maila egiten zutenak. Ez, dantzan ikusi dugu ez, emakumezkoak ere aritzen zirela, baina, paperetara joan da, gizonezkoak izan dira gure herriari forma eman diotenak, ez?
Hala ere, hemen aukera badaukagu, gaurrera ekarrita eta liburuak proposatzen duen hausnarketa berria egiten hastekotan, emakumeak ere bertan egonik egitea. Eta ez daukat inolako zalantzarik, 25 urte eta 50 urte barru galdetzen denean edo egiten denen hausnarketa hau emakumezko referenteak egongo direla. Ez ditugu, orain dela 50, eta nik beste puntu batetarako nioke, zergatik gauden gaur hain eroso, hain gizonezkoek egindako formulazio batean. Horrek ere ez du gehiegi txokatzen edo ez du gehiegi txirriatzen. Horre ere nik azpimarra hor jarriko nuke ez gizonezkoek egin zutelako, zeren eta historikoki ala izan da baizik eta zergatik eta nolaz gauden komodo oraindik Jorge Oteiza kendu gabe, berak egindako guztian noski, baina Jorge Oteiza bezalaxe beste 10, beste 20 izen eukiko ditugu edo beste 100, eta danak gizonezkoak izanik zela gauden eroso hoiek gure balioen ardatzat hartzen baldin baditugu. Bai, ala da, eta gainera egiten duzun irakurketak bat egiten du, ezta? Oteizaren figura hartzen dugu, eta zentzu horretan ere, ikuspuntu feministatik nola egon gaitezke eroso, ez da, erreferente horiekin eta bilakaera horrekin. Bada beste kontu bat, etengabe agertzen dena, eta da tradizioaren eta modernotasunaren arteko, ez nuke esango talka, ze gehiago agertzen da liburuan oreka moduan, eta neurri berean unibertsalaren eta tokikoaren arteko dialektika hori, ezta? Zein ondorio atera daiteke liburutik uste duzu kontutan hartuta bi ardatz hauek? Bueno, ondorio baino gehiago, niretzako liburuan izugarri esaldi ederrak daude eta asko, ezin da esan bat edo bi ez, baina lehenbizikoetako bat kolpatu ninduena izan zen, Jon Maiari galdetu nionean orain sariak lortuta eta euskal dantza unibertsalagoa izango da, ezta? Da, galdera izan zen, hori, xexea. Eta bere erantzuna, kortantea. Zan zidan, euskal dantza unibertsala da eta betitanik izan da euskera bezala. Eta horrek eman zidan lehenbiziko atentzioa edo gelditzen zaituen erantzuna da, zeren eta nork imagina lezake euskera unibertsaltzat jo daitekenik, ez, orain arte, edo eta gurean lokalki ezagutu ditugun ezpata dantzak eta sagar dantzak eta nadalakoak horiek unibertsaltzat hartitzak eula, ez? Eta artista batek esaten dizu edo esatera heldu behar izan da, nire honek ulertzeko, bai, unibertsala da, hain zuzen ere nik liburuan neukan kezka bat eta zan hizkuntza eta lengoaiaren arteko diferentzia jartzea, ez? Zeren eta disiplina guztiek dute euren lengoaia, baina denek ez daukate hizkuntza, orain erabiltzen ari garen hizkuntza hau, ezta? Eta bai nahi nuen jakitea zerk bereizten duen lengoaia hortan zerk egiten duen euskal, bai, eta euskera hizkuntza bezala erabiltzen den disiplinetan ze harreman dagoen hizkuntza eta lengoaiaren artean. Edo orduan, Jon Maiak hori oso argi agertzen du bere erantzun horretan, esanez transmititzen duen lengoaia dantza den, transmititzen duen lengoaia den bitartean unibertsala dela, lengoaia hori guztiek ulertzen dute, ezta? Eta are gehiago gero berak sartzen du. Gainera esango nuke nik lengoaia unibertsal hau erabilita euskeraz egiten dudala gainera, aipatzen du berak, ez? Hor edertasun hori dago, ambiguetate horrekin erabiltzen da, baina azkenean bi lengoaia eta hizkuntzak bat egiten dutelarik, ez? Eta euskeraz esaten zidan daukagula olako esango genuke gutxitasun sentsazio bat gutxi garela, txikiak, ez deus sentitzen garen sentsazioa daukagula, eta horregatik gabiltzala denbora guztian bila, lokala zer dan, unibertsala zer dan, gutxinez behintzat lokalean gu geu izateko, eta lokal horretan gutxinez gu handiak izateko, ez? Orduan, badaude hitz horietan guztietan badago atzea handi bat, esaten diguna, konplexuak alde batera utzi,
eta gure euskera japoniar batekin euskeraz egiten dudan bitartean, edo einean, unibertsala dela onartzen degula, ez? Eta ez japoniar batekin euskeraz egin dudelako, hizkuntza oro dalako unibertsal baizik, ez? Ondare unibertsala dalako. Orduan, badaude galderak joan dira batzuetan, puntxu bat edo erantzun baten bila, eta erantzunak bestelakoak agertu dira, ez? Eta horrek ere, badakorkio bera-berastasuna liburuari edo eta esaten dutenari. Euskara aipatu duzu, eta euskara oso modu ezberdinetan agertzen zaigu liburuan. Elkarrizketa batzuetan aipatu ere ez da egiten. Aipatzen den batzuetan, esaterako Jon Garaño zinegileak esaten du euskara nolabait markari buruz ari garela, euskara dela benetan marka, zeurek nazioartean film bat erakusten dutenean, benetan bereizgarri den elementua hori dela. Gainerako guztia unibertsala delako. Eta benetan marka terminoetan ari bagara, euskara dela marka. Baina beste ikuskera batzuk ere badaude, adibidez Irati Jimenez idazleak dio, eta hitzez hitz irakurriko dut hankarik esartzeko, hizkuntza identitate bilakatzen badugu, hitzak harrapatuta geratzen gara. Hitzaren bidez libre izan beharrean. Eta uste dut agertzen zaizkigun ikuskera ezberdin hauek oso lotuta daudela gurean potolo eta zentrala den eztabaida batekin, abertzaletasunean, mugimendu abertzalean, euskalgintzan, eremu askotan dagoen eztabaida bat, eta gogora ekarri dit, begiratu behar izan dut urtea, 2015ean, txundituta geratu naiz ikusita 6 urte pasa direla da, oso bizkor pasa zaizkit, 2015ean Katakraken jardunaldi batzuk egin ziren, herria, nazioa, estatua eta euskararekin zer izenburupean, eta han bi ikuskera hauek, nolabait liburuan ere somatzen direnak, agertu ziren. Bata zen, Jose Azurmendik ordezka dezakena, nolabait esaten duena, euskara izan behar dela muina eta ardatza bai abertzaletasunean eta baita balizko estatu batetan, eta gero bazegoen beste ikuskera bat, agian Jule Goikoetxeak ordezka dezakeena, eta dioena euskara izan daitekela beste ardatz bat gehiago, baina estatugintza prozesu horretan lortu behar direla glutenatzaileagoak izan daitezkeen elementuak eta beste ardatz batzuekin ardaztuko dela, ezta bide hori. Eta hori lotzen dut, markagintzara ekarri eta Alberte Castellón da Kataluniako egile bat, ezaguna argitaratu zuelako Catalonia Next Brand in Europe liburua, bera marketingaren alorrekoa da, Moritz Garagardo markaren komunikazio arduraduna izan da, eta berak, gai honi lotuta, esaten du hain zuzen ere, markaraikuntzan, Kataluniako markaraikuntzan, hizkuntzak ez duela izan behar tasun bat edo ezaugarri bat, baizik eta hizkuntza izango dela ondorio bat, hau da, prozesu guztiaren ostean, benetan Kataluniako estatua sortuko balitz, katalana izango litzatekela hizkuntza eremu guztietan logika kartesiarrez, esaten du berak. Baina marka eraikuntzan esaiola iruditzen ustiatu beharreko balio bat denik. Kataluniaren egoera eta katalanaren egoera eta euskararena ez da berdina, baina liburuan bai somatzen da, ez da, euskarari dagokionez, balio gisa ikuspuntu ezberdinak daudela. Bai, ikuspuntu ezberdinak daude eta gainera elkarrizketatuak aukeratu nituenean ere nahi nuen aukera ezberdin horiek egon zitezen, ez da? Eta inkluso elkarrizketatu batzuk elkarrizketa batzuk gaztelaniaz eginda daude. Hala ere, liburuan gehiengoak ardatz bezalaxe hartzen du, ez? Jon Garaño komentatu dezun bezalaxe, baina gero badaude ardatz hori beste baina batzuekin agertzen direnak. Eta ardatz hori kritikatzen dutenak baita ere, ez? Jon Garaño berak ere, aipatu dezun kontu ez aparte, momentu batean markara jota, esaten du euskara beharko luke marka, zeren eta zinema egiteko erabiltzen dugun lengoaia unibertsala dalako, bai. Baina gero ostera, azten danean hitz egiten azpititulatako filmak eta bestea
zer nolako azalpenak eman behar izaten diren nazioartean euskara zergatik egiten eta bar. Eta momentu batean esaten du baita ere, euskal kultura euskara baino gehiago da, zorionez. Eta hori da, baita ere nik uste dut liburu honetan jasotzen den, esango nuke, eta igual hankaz hartuko dut, baina lehenbizikoz, eta esaten danean, euskara baino gehiago dela euskal kultura, ez? Eta gero Irati Jimenezek ere esaten du euskararekin ensimismatuta bizi garela, ez? Hau da, hizkuntzari zenbateraino gure euskara edar horri, eta anitzari baita ere, zelako indarra ematen diogun, ariketa literarioari baino gehiago ematen diogun horretan, ez? Eta hor, Iratik ere, keinu edo kritika puntu zorrotza egiten du, ez? Hau da, ia esatera heltzen da euskal literatura euskara gabe ere egin litekeela, ez? Edo euskal literaturaz euskara gabe ere hitz egin litekeela edo idatzi litekeela. Orduan, bai, ardatz bezalaxe ikusten dute batzuek, beste batzuk ezain beste, baina mugimenduak ikusten dira, ez? Euskararekiko. Nik esango nukena da, orain arte balioaz hitz egiterakoan beti hitz egin degula euskara eta euskal kultura. Dani pentsatzen dut, bi hoietatik bakar batean gelditu beharko litzaigukela, proposamen bat izango litzateke, eta beharko lukela izan euskal kultura, eta euskal kulturaren barruan dago euskara. Hori da, gaur primizian behar bada, lerro artetik atera genezaken beste proposamen bat. Jasota, proposamena. Liburuaren abiapuntua da balioak ateratzea, eta iruditzen zait agertzen diren balioak badirela nolabait erantzuten diotela euskaldunaren irudi arketipikoari. Eta Elisabete Garmendiak zerrendatu egiten ditu, ezta? Zeintzu diren balio horiek, hitzeko herria izatea, solidarioa, zintzoa, epeak betetzen dituena, eta elkartasunez edo elkarrekin lan egiten dakiena. Eta horiek egia da, badirela, liburuan zehar agertzen eta errepikatzen diren balioak. Baina Elisabete Garmendiak ez ditu balio horiek ateratzen gaur egungoak balira bezala, baizik eta berak dio, bere ustez, balio horiek iraganeko balioak direla, eta berak kazetaritzaren eremuan ikusten dituela beste balio batzuk, gaur egun, nolabait, aipatzeko modukoak direnak. Berak esaten du, badagoela tradizio partekatu bat edukitzearen sentipena, badagoela ere nolabait irekitasun bat, munduari irekita bizitzeko gogo bat, baina gero bi ideia aipatzen ditu niri iruditzen zaizkidanak oso interesgarriak. Bata da berdintasunarena, justizia sozialaren ikuspuntutik, eta bestea da duintasunarena. Eta aste hontan bertan, aste artean, uranditan saioan, heldu zioten gai honi, ematen du aste tematikoa edo antolatu dugula, eta nor gara gu, ezta, galdera horrenpean, bildu zituzten persona ezberdinak. Eta saiakera berezia egin zuten gainera, ertzetatik datozen personak biltzeko. Eta orduan, galdera horren erantzunean, jasotzea adibidez euskaldun musulmandar baten ikuspuntua, edo nola erantzuten zaio galdera horri Iruñetik, Bilbotik, Xiberutik, nola bizi du, nor garen hori nola bizi du migratutako emakume beltz batek, nola bizi du kanpoan bizi den batek, eta alegin berezia egin zuten, ez da ikuspuntu ezberdin horiek jasotzeko. Eta iruditzen zait, ere ispiluaren aurrean jarri gintuela berdintasuna, duintasuna, balio moduan aipatzen dugunean, ez da? Batzutan egon gaitezkela agian, hortatik pixkat urruti. Baina egia da markagintzan, ez dela bakarrik, ez da importantea bakarrik, une honetan zer zaren edo ze balio dituzun, baizik eta zer izan nahi duzun. Ikuspuntu estrategikoan etorkizuna irudikatze hori oso garrantzizkoa da, eta hori Josu Bergarak ondo aipatzen du, ezta? Esaten duenean, 2021ean ze balio dauzkagun jakitea edo lehen ze balio geneuzkan jakitea importantea da. Baina hori bezain importantea da, pentsatzea 2050 urtean,
Euskaldunok ze balio izan nahi ditugun eta nola nahi dugun ikusiak izatea, ze hori da azkenean ere markagintzaren muina, ezta? Jendearen buruan zer txertatzen den. Eta horren adibide paradigmatikoa edo markagintzan da Estonia. Estonia da nahiko estatu gaztea, esango dut oso gaztea, zen ni baino gazteagoa da, 30 urte ditu. Eta Estonia gaur egun mundu mailan posizionatuta dago munduko herrialderik digitalena bezala. Eta gainera hori nabarmena da, ze Googleen bilaketa egiten badugu, lehenengo emaitza guztietan halaxe agertzen da. Eta hori lortu duten noski, momentu batetan proiektatuta, goaz, hau lortzera, eta izango gara munduko herrialderik digitalena, ezta? Eta bai, eremu publikotik eta herritar guztiek sinetsita eta alor pribatutik ere hori proiektatu dute. Orduan hemen amets egin daiteke, ezta? Eta berdintasunaren ideia horri tirak eta duintasunaren ideiari tirak adibidez, amestu dezakegu Euskal Herria izan daitekela etorkizunean zergatik ez munduko herrialderik feministena. Eta gainera nik hori lotzen diot asko azken garaian Lore Agirre eta Idurreski Isabel garatzen ari diren kontzeptuari eta berdintasunaren eta justizia sozialaren ideia horrenpean ere euskara kokatzen dugu, ezta? Azkenean berdinzaleak garelako eta feminismo eta euskalgintzaren antzekotasun eta uztarketa horretan garatu daiteke storytelling polita ere markari erantzun diezaiokena. Baina gero uranditanen ikusi genuen moduan, eta guk ere aztertu dugu, ezta, Euskal Demokrazia Patriarkala liburu atera genuen pasaren urtean, eta aztertu dugu, konparatzen, bai EAE, Nafarroa eta Iparralde, Europako beste herrialdeekin, nola gauden. Eta egoera da, gaudela oso gaizki, egiten dira zerrendak, ezta, emakumeak non bizi diren ondoen, eta hor agertzen dira, Europako iparraldeko herrialde eskandinaviarrak, sozialdemokrazia eskandinaviarrak, ezta? Orduan, egin ditzazkegu, ez da horrelako ariketak, eta importantea da, estrategia bat zehazten denean, nolabait ikuspuntua eduki dezakegu, baina gero topatzen gara errealitatearekin. Orduan, erosoago bizi gara, iraganera begira, eta erosoago gaude aipatzen gure balioak direla, balio arketipiko horiek eta oteiza, etorkizunera begira baino? Noski baietz. Osea, liburuan hainbat tokitan agertzen da, lerro artean baita ere, Xabier Paiak aipatzen du bakarrik, zuzen-zuzenean, zanez, duela mende bateko gure herritarrek, gaur egunean baino hausnarketa gehiago edo denbora gehiago eskaini ziotela hausnarketa honi, ez? Eta, hori gertatzeko hainbat gauza edo elementu egon daitezke, ezta? Batetik, deserosoa dela momentu honetan galdera hauek egiten ibiltzea. Zeren eta, anitza den herri baten eta historia ere, era bateko historia daukan herri bateko jendiak, zaila daukalako, lehen esan dugun bezalaxe, behatzak moztu gabe, edo inori kalterik egin gabe, hortik nora joan nahiko genuken jakitean, ez? Baina kritika batez ere da horixe, atzera begira bizi garela. Badaukagu esaldi bat izan ginelako gara, eta nik uste dut Euskal Herritar guztioi gustatzen zaigu, zeren eta nolabait ematen digu atze bat eta erosotasun bat, esanez, izan ginen historia potoloa daukagu, herririk zaharrena gara, hizkuntzarik zaharrena daukagu, gustatzen zaizkigu puntu horietan bate egitea, ezta? Eta hori ondo dago, baina baldin eta hor geldituko espagina. Orduan, liburuan kritikatzen dena da, batez ere, hori joera baino gehiago daukagula, atzean bertan goxo esaten dana, ardiak esaten zuen bezalaxe, hor gelditzen hasita gaudela, eta hor da nahiko atzean, urte desente atzean. Eta orduan, trantzizio momentu batean gaude, eta beti behar ditugu heldulekuak atzera eramango gaituztenak atzean dagoena, ez dagoelako ezbaian jartzen, denok onartuta daukagulako,
eta hori ez talako mugitzen horrek ziurtasuna ematen digu. Aurrera begira, ez feminismoa bakarri, globalizazioa eta emigrazioa eta merkatuaren gora berak, eta dana da ziurgabezia. Eta ziurgabezia horretan gu txiki eta dena handia, zerren beldurra daukagu, desagertzekoa, zerren beldurra daukagu, euskara desagertuko dela, eta herri bezalaxe desagertuko garela, ez? Dauzkagun balio horiek, dauzkagun kultura. Ikusten dugulako, goitik aldamenetik datorrena, izugarria handiagoa dela eta izugarrizko indarrarekin, ez? Orduan, txikia izateak ez du esan nahi besteak baino indar gutxiago daukazunik. Gertatzen zaiguna da, txiki horretan gainera ez daukagula gaitasunik, orain arte behintzat ez dugu erakutsi, garen hori benetan denon artean zehazteko, eta esatia, egin dezagun hausnarketa bat, alako, eta egin dezagun hausnarketa bat, eta esan dezagun, eta atera dezagun paparra, esan ez bai, horrela sinesten dugu, hau gustatzen zaigu, horrela ikusten dugu gure herria 10, 20, 50 urte barru, zergatik, hori dana ondo prestatutan noski ez, da hori da falta zaiguna. Indar hori esateko benetan hausnarketarako eta batzen gaituzten elementuak zeintzu diren aman komunean jartzeko eta hoiei izenak jartzeko, orain arte ezin jarrita gauden izena jartzeko eta guztion artean onartzeko hoiek direla. Guk momentu honetan bizi eta sinisten eta dardara eragiten dizkiguten balioak. Jakinik, amendik 10 urtera, 20 urtera, aldatzen joango direla, zeren eta balioak denbora guztian mugitzen ari dira. Eduki behar deguna da jakituria zergatik mugitzen eta norantza mugitzen ari diren jakiteko. Dora Salazarrek ematen du beste esaldi bat niretzako oso potentea dana, zeren eta nik joan nintzanean sortzaileen gana, nik buruan neukana zan nahiko argazki estatikoa ateratzea bakoitzaren gandik, eta gero beraien artean sortzen ziren ariak gero lotuko nituela, ez da? Eta berak esaten du sortzaileak ez du sortu behar, ezerezitik atera behar. Sortzailearen lana dagoena eraldatzea da. Eta hori da azkenean liburuari ematen dion lehen aipatzen genuen titularra. Hau da, balioak aldatzen doaz, transizio momentu batean gaude, eta egin behar dana da geneukana eraldatu. Horrek nahi du esan, geneukana ona zan, tradizioa ona da, baina ez diguna egin behar da denbora guztian tradizioara joan, tradiziotik eran. Zahar xamarra dagolako, ez bere hortan txarra dalako, baizik eta guk aurrera utzi egin degulako, eta behar deguna da hori ere aldatu, ze hori bai da gure oinarria, eta oinarriei ere ezin diegu muzin egin, bai? Orduan, oinarria hartu eta eraldatu. Gauza berriak sortu ez da ere, zen eta segurazki oinarri hori faltako dute. Orduan, bazoaz irakurtzen zatika bakoitza botatzen dituen perlak, eta perla horiekin liburuaren aria oso ondo osatzen da. Konturatzen ari naiz, hitz egiten ari zaren neurrian, hitzek, ez da hitz bakoitzak, zelan daukan bere lurrina, eta tradizio hitzari adibidez, hartzen diot nik usain bat, zehose aintzinakoa eta nolabait estankoa izango balitz bezala eraldatu ezin daitekena. Ordea, esaten bai dazu ondarea, baitu hitzak zelako ezberdina diren, eta agian ari gara gauza berdinari buruz, baina ondare hitza entzun da, iruditzen zait dela zehose hartu eta mugitu, moldatu daitekena. Orduan, agian hitz egin beharko genuke ondareari buruz, ez da jaso eta moldatu dezakegun zerbait izango balitz bezala, eta ez hainbeste tradizio, gaina tradizio hitzak zelako pixua, ez da? Ez hain zuzen ere oso pixua handia dagoa gurean, eta nik uste dut erabiltzea ere ondo dagoela, baina konturatuta zer eragin daukan guregan. Eta hori limatu nahi baldin badegu, bai, limatu daiteke beste erabilera batzu egin. Claro, hemen badago galdera bat oso potoloa dena, eta liburuak nolabait dituen bi ataletan, bi galderari erantzuten dio, ez da? Lehenengoa izango litzateke nolabait zeintzu dira balio horiek, eta hori kulturgileen ahotik nolabait josten alegindu zara. Gero, bigarren atalean daukagu nola, eta hor komunikazioan aritzen diren horiek alegindu dira, ez da, bakoitza bere alorretik eremu honi ekarpena egiten, baina hemen Euskal Herritik begiratuta uste dut galdera potoloena dela nork.
Gai hau lantzen azken urteetan ibili da Naroa Jauregi Zuria eta lan eskerga egin du, liburua argitaratu du nazio markagintzari buruz, mintegi ezberdinak antolatu ditu eta berak esaten du egon badagoela Euskal Herrian eragile pilo bat interesa edukiko lukeena, ezta, hau lantzeko, mesedegarria zaiolako bere jardunaren gaitik edo dana dalakoa. Baina daukagune zatiketa administratiboarekin, 3 administrazio ezberdinekin, 2 estatu, eta gainera euskaldunok ados jartzen oso arituak ez garen honetan, nork heldu behar dio honi, ezta? Posible da estatu bat lortu gabe horrelako proposamen serio bat egitea? Ados jar gaitezke uste duzu izanean lehenengo, izenean ere ados jartzen ez garenean? Gauza erraza balitz honezkero egin da egongo zen, segurazki, ez? Bai, egin beharrekoa da, eta egin daiteke, orain, behar bada ez dena batera, ez izena eta elementu grafikoak eta balioak eta gainera balioak oraingoak eta datorren urtekoak ez, igual dena batera ez dira hartu behar. Baina balioak estatuetaz aparte, herritarrok bizi ditunak dira, eta berdin da herritar hori Bizkaian bizidan, edo Xiberoan bizidan, edo eta Iruñan bizidan. Orduan, herritarren artean egin liteke hausnarketa serio bat, herritar bezalaxe, zerk batzen gaituen, edo eta zerk bizipos hori, sinismen hori, zerk ematen digun aztertzeko. Nik uste dut hemen hausnarketa prozesu horretarago nik hori proposatu dut, parte hartu beharko luketela, noski, alde batetik, epaiak edo erabakiak hartzen dituztenak eta baliabidea jartzen dituztenak, gobernu mundua esango genuke. Parte hartu behar dute baita ere, noski, markagintzan eta komunikazioan bietan adituak diren aholkulari eta estrategian ere adituak diren aholkulariak. Parte hartu beharko lukete baita ere transmisioarekin zerikusia duten hezkuntza sistemako atal nagusiren bat, zeren eta balioak ez dira bakarrik horri batean idatzita esatea begira eta komunikatzea, baizik eta gero hoiek desarrollatu egin behar dira eta transmititu egin behar dira, ezta? Herritarrei oro har eta gero datozen guztiei, ez? Gero hor parte hartu behar duten eretzako baita ere nazioarteratzen ari diren sektore askotariko hoiek. Zeren eta horiek adituak dira, eurek egiten duten horretan, baina baita ere komunikazioan. Eta baita ere, besteek nola ikusten gaituzten horretaz ere asko dakite. Eta uste dut, ezinbestekoa dela, sektore horiek horregotea, ez? Egon behar dute, liburuan aipatzen dudan bezalaxe, begirada dutenak, hau da sortzaileak. Nik sinistuta nago, bene-benetan, bereziki, bereizi egiten gaituztenak, sortzaileak direla, beraiek direlako begirada dutenak. Eta egunero beren begiradarekin herri honetan gertatzen dena transkribatuz doazelako bakoitzak bere lengoaiarekin. Eta hoien azterketa egiten baldin bada, gure herriaren historia hortxe doalako. Nik oso argi daukat, liburua kultura oinarrian hartuta hasi nuen, eta bukatu dut sortzaileek behar dutela, sortzaileen begirada behar dela, markagintza horren sorrera horretan edo hausnarketa horretan. Eta ez dakit bateren bat usten dudan, baina gero gizarte zibilak beharko luke baita ere. Hau da, gizarte zibilak onespen bat eman behar du, nolabaiteko guru horiek aztertu eta erabaki duten hori, benetan beren isladan edo ez esateko, eta behin onartzen baldin bada, hori gero, gainera, harrotasun osoz lauazeitara, bakoitzak bere megafonoarekin botatzeko, ez da. Eta nik uste dut, horiek direla konposizioak, baina ez dut uste egon behar degunik, edo egon beharra dagoenik, gure 3 administrazioek bat egingo dutenera arte, proposamenak egiten hasteko. Nik uste dut, herritar bezalaxe, eta herritar adituak eta arituak eta ibiliak ditugu, zaudete, eta nik uste dut hori bai egin daitekela. Eta herri guztiak edo estatu guztiak ez dira goitik egiten, azpitik ere egiten dira.
eta nik uste dut balioak, herri batek esaten badu bere balioak hau eta hau direla, horren kontra ez dago estaturik. Musikari batek, hor daukagun Juan Carlosek, esaten galdetzen diot momentu batean, eta himnoa eduki behar du herri batek, eta erantzuna da simplea. Herri batek himnoa nahi baldin badu daukalako izango da. Hau da, kantatzen duen hori izango da himnoa. Ez dauka herri batek edo estatu batek esan beharrik hau da nire himnoa edo hau da guztion himnoa, ez? Orduan daude txatal oso interesgarriak, animatzen gaituztenak benetan gauden aulkietatik jaiki eta lanean jartzeko. Ideia bat aipatu duzu funtseskoa dena markagintzan, eta gainera adibideak eduki badauzkagu, eta da marka bat goitik eraikitzen bada herritarren parte hartzerik gabe, eta herritarrek ez badute bat egiten den marka proposamen horrekin, marka horrek ez du arrakastarik edukiko. Ze markagintzak hain zuzen ere koherentzia hori eduki behar du, ezta? Benetan izan behar duzu, gero komunikatzeko hori zarela, eta jendeak ere bere egin behar du, bai, preskriptore handienak azkenean herritarrak direlako, eta hor hurbil badauzkago adibide oso nabarmenak, adibidez marka Espainiarekin gertatzen dena, ezta? Espainian markak landu nahi du nolabait nazioartean ikerketa egiten duen herrialde bat dela, ere dauzkaten elementu kulturalak, eta gero finean nazioartean Espainia marka da eguzkia eta da fiesta. Eta azkenean hori eraldatzeko espada egiten benetako apostu bat zenbait eremutan, horregatik markagintzan, askotan markari buruz hitz egiten dugunean, jendeari burura datorkiona, da beti marketina eta bakarrik komunikazio fase hori, baina markagintza da oso ikuskera estrategikoa eragiten diona ere, zaren horri neurri handi batetan, ezta? Zaren horretatik abiatu behar delako, baina ere izan nahi duzun hori proiektatzen duelako. Eta esan duzun moduan, balioak ez dira zerbait estatikoa, eraldatzen doaz. Unean une ikertu behar diren zerbait da, eta horregatik uste dut balio izugarria daukala ana egin duzun lanak, eta benetan ekarpena iruditzen zait une honetan, bai liburuan bertan jasotzen denaren gaitik, baina ere gai hau mai gainean jartzeagatik iruditzen zait izugarria dela, eta eskatuko dizut azken hausnarketa bat liburutik atera duzunarekin eta ere aurrera begira, nola ikusten duzun. Eskertzen dizkizut hitzak zen, eta nik asko gozatu dut liburuarekin, eta norberak gozatzen duenean, horren nahi duzan, norbere burua azteaz gain, lagun izan dituzun horiek ere, bazutela zerbait emaritsua egiteko, eta egin dutela, ez, da plaza topatu dutela hori egiteko, orduan hori gozada bat da. Nik azkenduko nuke esanez, argi dagoela nik bizpahiru puntu atera ditut, ezta? Eta da alde batetik trantsizio garaian gaude. Asko argi daukagu trantsizio garai horretan gaudela, baina egia da pandemiak ere nahazten gaitula eta pandemia aurretik ere honetan geunden, baina beti usten degula bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren mailakotza, eta hau ez da garrantzitsua, ezta? Ze honek ez du jaten ematen. Deni justu kontrara esango nuke. Nik uste dut honek, Oteizak berotu zuen arima, honek berotzen duela, ez? Eta honek berotuko digula baita ere arima. Eta behin, hor badago olako, jarri dut lehen lerro batean, badago jende bat pentsatzen duena, etxe batera sartu eta loreak daudenean, pitxarra bat lorez beteta, etxe hori ondo dagoela, ez da? Eta esaten dut, justu kontrara da. Loreak sartzen dira, edo lehenengo egiten dira gauzak ondo jarri, eta gero loreak sartzen dira, dana ondo dagoela erakusteko, ez? Eta uste du momentu horretan gaudela. Loreak ikusten ditugu, baina askok ez dakigu edo gauzak ondo daudelako dauden, eta beste batzuk loreak kendu beharko nituzke gauzak konpontzeko, eta gero lore pitxarra hori jartzeko, ez? Balio bekigu pixka bat irudiak esateko transizio garaian gaudela, askok somatzen dugula ibilbidean gaudela, ibilbide horrek ziurgabezia ematen digu eta horrekin oso desoroso sentitzen gara, eta horrek ematen digu tentazioa behin eta berriro atzera begiratzeko. Eta atzean daukagu tradizio izugarri aberatsa, baina gaurko gizarterako bere horretan ez diguna balio, bai? Eta orduan
Salazarrek esaten zuen bezalaxe, egin behar dugu tradizio horren eraldaketa bat gaurkotu, bere balioari ezer kendu gabe, baina gaurko balioan jarri, bai? Eta oraindik heldulekuak behar ditugu, eta ikusten dugu edozein ikuskizunetan, arnasa jendeak nola hartzen duen ikusten duzu, eta halako batean zerbait helduleku bat agertzen denean jendeak ze patxada hartzen duen, ez? Gaude oraindik, ez gaude gizarte bezalaxe prestatuta jauzi hori emateko, eta eraldaketa hori onartzeko, ez gaude, behintzat sortzaileek hala esaten dute, eta beraiek sekulako mugak dituzte, egin nahi dutena egiteko, zeren eta ez daukate jarraitzailerik, eta ez dago ez da ere hausketarik egiteko aukera bikainik. Eta bokatuko nuke esanez, Oteizak bere garaian izugarrizko hausketa ekarri zuela. Eta segurazki bere burua usteak izango zitun, hausketa horiek plazaratu zituenean, eta hainbat urte beranduago, hori, Aitaponteko izendatu degula, ezta? Orduan, gonbitea da, esanez, sortzaileak behar ditugu zentruan, beraien adalako begirada, gu garena beraiek transkribatzen daudelako unean unero, eta hausnarketa hortan hasi beharko genuke. Oso ondo, horrekin emango diogu bukaera gure arteko solasaldiari behintzat, loreak izan da gure film loratxua eta ere loreen metafora horrekin geratuko naiz. Galderak badauzkagu, eta paso emango diogu galdera horiei. Ia, galdera, ez da bat ere erraza, aurreratzen dizut. Zein baliorekin lotutako marka nahiko zenukete zuek 30 urte barruko Euskal Herriarentzat? Hori hola boto pronton ezin da esan, bestela gaizki gedituko gara. Nik bota dut, ezta? Berdintasunean eta nolabait justizia sozialean oinarritutako marka hori, bai, bateratzen duena feminismoa, euskalgintza, iruditzen zait izango litzatekela zerbait oso potentea, ze badaude errankinak, ezta? Nazioartean zeintzu diren adibidez emakumeak bizitzeko tokirik onenak, eta hor bagertzen dira, ezta? Aipatu ditudan Ipar Europako herrialde hauek, baina hau oraindik marka moduan egia da ez duela inork guztiatu, eta iritsiko da, baten noski. Ekologian posizionatu diren moduan. Islandian ere ez? Ez, marka moduan, holan balio nagusi moduan, egia da, herrialde nordikoak, sozialdemokrazia hauek badaukatela justizia sozialan, nolabait euren posizionamentuaren oinarrian edo eskubideak modu unibertsalean banatzearena, baina holan herrialde feminista moduan posizionatutakorik ez dago. Eta Estonia den moduan herrialde digitalena, eta horretan egin duen bezala kriston lanketa, egin daiteke beste ikuspuntu batzuetatik, eta uste dut guri dagokigula ere, bakoitzak bere balio horietatik. Kontuan izan behar da baita ere, Estonia bezala herri bat berria denean, iaia edo zer gauza jarri daiteke ez, futurible dalako, atzetik ez daukatelako. Ez daukate tradizio hori. Berria zen estatua, baina herrialdea ez. Gure estatu berria izan gaitezkeen modu. Izan gaitezke, baina hori oso kontutan eduki behar dela. Nun jartzen dezun mosketarik egin beharko bazenu, ez da? Eta bizioaren erabilera ere, lehen aipatu dezuna, horrekin ere kontutan egon behar da Josu Bergara komentatzen duen bezalaxe, oso koherentea izan behar du, edo bat egin behar du zarena eta izan nahi duzun horrekin. Ezin du hor inolako arrakalarik egon, zeren eta bestela berehala erortzen da, Espainikoaz komentatu dezun bezala. Baina horrelako marka postu bat egingo balitz, honek ekarriko luke, gure inbertsio publikoa horretara bideratzea, diskursoa hobedatzea, barne mailako lanketa izugarri bat egitea, alor pribatua ere horra jartzea, hau da, oso urrun gaude honetatik esan dudan moduan, naiz eta oso bat natorren berdintasunaren eta duintasunaren balio hoiekin euskaldunok bat egiten dugula oso maila altuan, ezta? Bat egite hori benetan egikarituko balitz gero, gure izate hori egi bihurtzera bidean eta marka moduan erabili ahal izango bagenu, niretzat izango litzateke, benetan hor bai egingo genukela gustora marka proposamen bat, ezta? Horrelako argi egongo balitz zein den gure izatea, zein den gure izana eta ze proiektatu
Nik hor behar bada, balioak izan daitezke, 1, 2, 3, 6, zenbat eta gutxiago hobeto. Baina adibidez, hola, bote prontoan eta zer pentsatu gabe, gustatuko litzaidak jasotzea lehengo marka bat, hau da, tradiziotik datorrena eraldatua, gaurko gizartera eraldatua, eta bestea berria izango dena. Erakusteko, daukagun lanerako eta eraldatzeko indarra, eta berria sortzeko indarra baita ere. Eta bi munduak batzeko. Baina, klar, hor. Ederto. Beste ikusle batek galdetzen digu ea zeintzuk diren liburuko elkarrizketatuak, eta aipatuko ditugu, ze saioa pixkal laburtze aldera ez ditugu aipatu hasieran guztia esan behar da. Kulturaren eremuan elkarrizketatu horiek dira Irati Jimenez idazlea, Carmelo Ortiz Delgea margolaria, Jon Maiasein dantzaria, Xavier Barrutieta arkitektoa, Dora Salazar eskultorea, Jon Garaño zinegilea, Juan Carlos Pérez musikaria eta Xavier Paia bersolaria. Eta gero jekin batera, beste 8 elkarrizketa daude, nolabait komunikazioaren munduan aritzen diren personena, eta persona horiek dira Josu Bergara, Eduardo Apodaca, Elisabete Garmendia, Olatz Legarza, Simun Fus, Iraia Oiartzabal, Elena Arzak eta Inigo Uzin. Guztiei agur bero bat hemendik eta anaren parte seguruenik eskerrak ez da, liburuan parte hartzeko gonbita onartzagatik. Ze aipatu nahi duzu honi lotuta elkarrizketatuen aukeraketari lotuta edo azken galderari paso emango diogu? Eman neurrengo galderari paso. Gainera zuretzat da Ana propio, dio ikusleen arteko batek. Ana, esan duzu euskaldunoi indarra falta zaigula, etorkizunerako Euskal Herriko marka irudikatu eta haren alde lanean hasteko. Nola eta nondik hasi beharko genuke indar hori eskuratzeko? Nik uste dut batzen hasi beharko genukela, horren inguruan lanketa egin dezakegun pertsona, lehen aipatu ditudan pertsona guzti horiek, eta lanerako foro bat jarri beharko genukela. Lehen aipatu ditugu, erabakiak hartzen dituztenak, baliabideak jartzen dituztenak, transmisioaz arituko direnak, sektorez berdinen nazioarteratze horretan sektorez berdinetan lan egiten dutenak, gizarte zibila bera, eta begira duten sortzaileak, ez dakit baten bat utzi dudan. Nik uste dut, horiekin denakin, aniztasuna oinarri hartuta, hau da guztien artean ikuspegi, jatorri, adin, genero, herrialde, lurralde, guztia kontutan hartuta, hausnarrean hasi beharko genukela. Nik uste dut horrelako momentua dela. Oso ondo, honekin amaiera emango diogu saioari, mila esker zuri Ana liburua idazteagatik eta gaur hemen egoteagatik eta etxeko guztiei musu handi bana, orain musuak oso mugatuta dauzkagun honetan eta hurrengora arte. Hurrengora arte bai, besarkada bat hurrengoan.